Bidaiatzak eta kultura ezberdinak ezagutzak eragin oso onuragarri izan dezakete gazteen garapen pertsonalen eta profesionalean. Eta are gehiago beste herrialdetako gazteekin elkarlanean proiektuak garatzeko bada. Horregatik, Europar Batasunak dirulaguntzak ematen ditu gazten eta gazteria arloko profesionalen proiektuak garatzeko Erasmus Plus programaren bitartez. Azken urteotan, Gipuzkoako Foru Aldundiak sustaturik Erasmus Plus programak gazteria arloan eskaintzen dituen aukerak aprobetxatu nahi izan ditu gaztematikak. Proiektuen bitartez edozein gain landu daiteke eta beraz gure helburuekin lotutako gaiei heltzeko aukera paregabea izan daiteke. Erasmus programa 13-30 urte bitarteko gazteentzat izan arren, Gipuzkoan egindako proiektu gehienak 15-17 urte bitarteko nerabeekin garatu dira, gehienak gaztelekuetan kudeatu baitira, bertako hezitzaileekin. Esloveniako egin esan oso esperientzia poliki izan zen, ze aukera auki genuen bai beste errealitate batzuk ezagutzeko hemendik kanpoko errealitate batzuk, baina baita ere junginenan artean gure praktikak eta gure gaztelekuko funtzionamendua elkarbanatzeko. Hortaz gain, gero area junginenen aukera auki genuen hango hezitzaileekin batera, beste programa bat esan bezala aurrera eramateko izan zela. Bisbadeneko udaletxekin Erasmusa egitea gure nerabeekin. Gazteentzako oso esperientzia poliki izan zen. Beste gazte eta kultura desberdinak ikastea edo ezagutzeaz gain, baita ere gaztelekuko gure harremana sendotu da. Gaia garrantzitsua izan da, ze azkenen iruditzen zaigu baita ere, helburu batzuk eduki behar ditula gure topaketa horrek, baina helburu horietatik haratago momenturo ematen dien hartu emanak eta aurretik emandako prozesu eta ondoren mantentzen dien erlazio horiek oso aberatsak dira, bai gazteentzako, guretzako eta baita gure kasun Ordizia herri bezala eta Bisbaden herri bezala. Horrek ekartzen dituen onurak. Orduan alde hortatik errepikatzeko gogokin eta eskaera dago, bai umeek, bai gurasoak, bai guraldetik ere gogori daukegu, porque ikusten dugu gazteentzako oso esperientzia ona dela. Esan bezala, kultura artekotasuna lantzeko, hizkuntza lantzeko, beste hizkuntza batzutan entzin behar dutelako. Baina ez bakarrik hizkuntza idatzea, baizik eta hizkuntza kulturala esango genukela, ez? Ze momentu bakoitzen ze nolako jarrera eduki behar duzun beste kultura eta beste herrialde baten. 2016an gaztematikaren baitan Erasmus Plus programa lantzen hasi ginenetik, dagoeneko 11 proiektu egin ditugu, 11 udal ezberdinekin. Beraz, Erasmus Plus programa ezagutu nahi baduzu edo proiektu bat aurkeztu nahi baduzu, jarri gaztegunearekin harremanetan. Horretarako, uimaz@gipuzkoa.eus helbidera idatziz. Erasmus Plus programaren deialdiak otsaila bukaeran eta urria hasieran izaten dira. Beraz, proiektuak data horietarako aurkeztu beharra dago.